Maia harizko mantela zirudikatzen du. Antzinako portzelanazko baserako plater bana zilarrezko lau bezudun argi mutil itxusiak. Horrela ospatzen alegindu zen bera afaltzera gonbidatu zuen lehen aldian. Bitxia bada ere, ez da oroitzen jarri zion menuaz. Paperazko zati batez, edalontzien arrastoak garbitu eta eskuetan hartzen alduena hartuz, Maia libratzea baino ez du egin. Kafea prestatzea izaten du aurreneko lana. Oskailuan dago kafea. Afaritarako ziren barbarinek itxusia tristea dute jadanik. Azala lehor, kolorea zurbil eta diztira gabe. Montau, norbelaren fotokopiak gaztelaniazko edizioa aitua dagoenez Biblioteka Nazionala eskatuak Martinen idazmai gainean daude. Azpimarratu gabeko perpausen bat ageri etzen horririk ez. Argi dago beraz maizterrak hain zutxo gomendatu zion novela irakurtzeko egon dela berandu arte behian. Absolutely wonderful esan zuen. Gau batean, irentzi du beraz ostalerro bat irakurri ohi duen arren, are gutxiago gauez. Liburuaren azalak zuri beltzean, ez du zer ikusirik ingeleseko edizioarekin. Egilearen izenaren eta titularen azpian, eraikin handi batzuk jende asko ageri den hondartzaren ondoan. Postalen baten erreprodukzioa izan liteke.